Ekitaldi batean gaude, eta nik uste dut horri egongo nioke bat ipa nire interbentzioaren bizkarra zorra. Biztan da, erabakitzeko eskubidea nazio bat itukatzen zaio eskubidea dela. Guk, erakundu ez dela, uste dugu, eta asira-asiratik, gure sortu ginezenetik, eta definitxu izan dugu beti gure herria, Euskal Herria nazioa dela, eta beraz, nazio horri tokatzen zaio eskubidea ez dela, erabakitzeko eskubidea, autodeterminazio eskubidea baita. Hora nik ustot, ikuspegi doktrina aletik hori berdu batzorki gula hori aterri bezala, nukentu bada hori gero nola gozatzen den. Eta hori da, adibidez da gure eskutago martxan jartzen duen dinamika, eta gu ganderdi bezala ere martxan jartzen duguna. Nola gauzatu eskubide hori. Ez dugu aztu da, ba, orain dela urte pare bat baino gehiago, ba, eta kartuzuela erabaki bat, eta kartuzuela erabakia armak egin medirako alde bat erabakiteko, eta horrek ekarri zion gure herriari aldaketa izugarri bat. Ikuspegi praktikotik eta lehenago aipatu dudan gauzatze horren bidetik. Josebak aipatzen zuen baita ere, ez? Azkenean, ba, borroka armatuaren tresna hori alde batera garen izan denean, gelditzen da tresna bakarra da borroka edo lan politikoa, eta lan politiko horrek dauzkan tresnetan izango litzateke ba, erabakitzeko eskubidearen gauzatzea helburu nagusi. Horrean dira jarduera edo saiak eda diferenteak ezkeniko urtea gautan, ba, adibidez 2004an, ez, egon zan, Ibarretxe lehendakariak ba, estatuko politiko berriaren aurkezpena egin zuenean, baina dagoeneko egon zan ikuspegi juridikotik erabakitzeko eskubidea barrunez duen lege bat onartzeko saiak eda bat. Beraz, egon zan saiak eda juridiko bat. Eta saiak eda hori eraman zan, onartu zan lege ditzarrean, eraman zan Madrila, eta Madridean atzera bota zen. Beraz horrek porrot egin zuen. Eta egon zen, gero, bigarren saiakera bat 2008an, eta hor ja, ba, dagoeneko ja izan zen galdeketa da joan zen zuzen zuzenean. Eta kontsulta lege bat eraman zen lege bitzarrera, eta hori, kontsulta lege hori ere, 2008ko irailean, ba, auzitegi konstituzionalak atzera bota zuen. Beraz, egon gera saiakera egiten, ikusten ari gara, orain ere Katalunia bide antzekotik dihoala, alegia konsulta bat erantz joateko ba, alegin egiten ari da, eta berriro ere Espainiako, esan gantzake, ba, tanke edo kainioi judizial eta politikoak ere, ba, egite ere, ba, jokuntu jarri dute, jartu dut hori ez. Nik orduan, garbi dagoetan dena da, gure partete bintzen, eta bere momentuan Urkulluren dakaria 2015 begira ba, fokalizatu zuen baitare konsulta bat, garbi daukadana da, guzti hori egiteko ezinbestako dugula ados jartzen. Eta hori, bai ikuspegi politikotik eta baita ere ikuspegi sozialetik. Alegia ezinbestako dugula estrategia nazional bat martxan jartzea, guztien artean adostea zein izango da tresna, zein izango da helburua, eta horren arabera gero urratsak egitea. Eta ni garbi daukadana da, ikuspegi politikotik daudela abertzaren artean bi tradizio politiko nagusi, bata da tradizio jeltzalea, nazionalismo historikoa, eta beste izango litzateke ezkerra abertzara lideratzen duena, eta orain momentuetan ikusten dudana da, ikusten artean lehia politiko oso importantea. Herri honetako abertzartasunaren lidergo politikoa nork eramango duen, lehiatzen ari dira. Eta horrek zaintzen du ikaragarri, estrategia nazional bat egure artean adostea. Beraz, nik ikusten dut, nahiko zaila momentu honetan. Norberak egingo du bere planteamendua, baina lehia politiko hori alde bat eguztez dugu bitartean, momentu honetan estrategia nazional bat gauzatzea zaila da. Eta gero, azkeneko apuntu bezala, izango litzateke herri ekimena edo gizartearen protagonismoa. Eta nik argi daukadana da, estrategia nazional hori gauzatzeko ere alderdi politikoen artean ezinbestekoa dela atzetik gizarte bizi bat eukitzea inposatuko gaituna. Eta horren proba nagusia izan da Katalunia. Katalunia klase politikoa joan da gizartetik gizartean atzetik. Berak markatu du gizartean mobilizatu da, ikusi du egon dela estatuaren ikuspegitik ba, ez bakarrik ate bat izitzaiela, ez dik ofensa nazionala bat izitzen dute, eta horrek piztu du Kataluniako herria. Eta hortik etorri da gero, ba, klase politikoa atzetik. Beraz, nik uste dut guzti horiek, osagai guzti horiek, ba, dauzkagula hiltzean, irakitzen, eta nik garbi daukadana da guztion arteko elkarlan baten ondorioz etorriko da definizio hori. Baina beti ere diot, estrategia nazional bat adostuta
edukita batik bat herri honetan sinistu dugun besteak. Soberania bakar bat ezartzen duena, eta ez du, beraz, besterik onartzen. Horren gu, problema hau dago Euskal Herriaren ikuspegitik, eta guri eskubide politikoa etortzeko momentuan edo establezitzeko momentuan. Ez dugulako hori onartuko duen estaturik alparean topatzen. Hori nuzet problema objektibo da. Hori nola egiten zaio aurrera, nik uste dut hori zela zure azken galdera. Nik uste dut, niretzako bintzat, lehena hori tortzen duen ez, estrategia nazionala horrek. Estrategia nazionala horrek, helburu bat erri luke bintzen depen dutzen, eta da, subjeto politiko hori konstituzia. Alegia, bai barrura begira eta bai kanpora begira, tresna bat egin, tresna bat duzu barra gortu, subjeto politiko bat, euskal subjeto politiko bat, euskal herriko subjeto politikoi, ez hartzen. Nola lortzen da hori? Nik uste dut, Katalunian dauketela problema antzekoa. Alegia, Katalunian konsulta bat eguntz, dikoaz, autodeterminazio konsulta batera dikoaz, independentzi konsulta batera edo duzue, aukerak, masek, aukera diferentek bat dituelako galdera bertan, baina, ikusten du, estatuak ez diola ametituko konsulta hori. Nikusten hori egitean ikusten dugula. Eta, aukera bezala, jogatzen dute, plebiszitor bat zen dukotea. Alegi, hauteskunde batera zahotea, programa batekin, abertzala guztiak, eta hor, bisualitzatzen subjeto politikoa. Beraz, estatuak dagoeneko ez dauka betoreko. Alegi, esi hori, hortiz, zirrikitu dutatik botatzeko aukera ikusten dute. Nik ez nahi gauza bera dinbarka gondukene, hemen. Berri hori diok, estrategia nazionala, adostu dinbarka gondukene, Katalunian adostu duten bezala. Eta hori badao, liderazgo instituzional bat, eta liderazgo sozial bat, eta dago herri oso bat, estrategia nazional baten atzatik. Eta nire horrek pista nire bide batean. Egia da, hemen, beste egoera bat daugula, lehena gozatu dut, eta etak borrokan batu zuzunetik, ba hemen ere herrian, gure herrian, bake prozesu bat, masan jarri barra daukagu, ba, bortizkeria sortu dituen, eta bortizkeria guztia sortu dituzten, sufrimentu guztiak, eta egonez eta ikusi ezin guztiak entzitzeko, beste egoera bat daukagu, buelta eman behar dagoeko gure egoera horri beste modu batea, baina, berriro diot, estrategia nazional bat adostu behar dagoekagu, eta subjeto politiko hori instalatu behar dagoekagu. Tantzan hori da helburua eta hori da tresna. Eta impresio bat gauko zuela, eta impresio hori nik ez dugu zirkendu, impresio hori gauko zu. Ekin hori datu gara ez. Baina gara zehaztera astentzera eranean nik uste dut oso zehaztza hartzera ala, alegia. Aipatzen duzu adibidez, ba, estatuak eskatzen diola etari desarmea eta guk horri egin egin dugula. Ez desarmatu nahi duena eta ba. Etak desarmatu nahi du. Eta ez diote utzi ere egin. Delifikadu behar dut etorri eta hori delifikatzen. Baina, azteko. Zain dugu, nik esango dizu dara, azduk impresio hori daukazula, baina gero, realidadean ikuspegitik, lehenak aipatu dut ez, erabakitzeko eskubidearen gauzatzeko bi urrats bakarrak herri honetan, edo horri direla Eusko Alderdi Jeltzaleko militante baten eskutik. Eta da, Juan Josei horretxe. Aipatu ditut, 2004 eta 2008. Eta ordu ezkerostik ez dugu besterik egin. Eta dira, izan dira bi ekimen instituzionalak. Aipatzen dugu Katalunia, eta egia da, herriaren impulso ikaragarria dagoela, baina Kataluniako ekimena da instituzionala. Artur Masek jarriko du martxan, ekimen instituzional bat, eta plebiszito bat, bari ma daukate, hauteskunde bat zutan izango da, eta alderdi politikoan eskutu etorriko da. Eta erakunde batek, eta kasu honetan parlamentak, eta baita ere, gobernuak, hartu masen gobernuak, martxan jarriko dutan ekin hori izango da. Beraz, nik uste dut aipatzen denunen partitokrazia eta guzti guztiak, nik uste dut, askotan, deskalifikatzen ditugula esparru batzuk beharrezkoa direna. Alderdi politikoak ezinbestekoa ditugu. Zergatik, ba, herriaren parte bat estrukturatzen duelako. Eta kasu eta direz, ba, alderdi politiko berri bat sortu da sortu, ezkerra bartzala estrukturatuko duena. Militante batzuk egongo dira, disiplina baten pean, eta horrengo da, kontatu dugu dira, eta ez du hemen, euko organizazio bat. Hori, horren inguruan politika egotea, horretan bakarrik egotea egokia da, ez. Hori da nire tesea. Ez, alderdi politikoak ez dute dana fagozatak dugu dira. Baina alderdi politikoak demokrazia batean ez egiteko dira. Eta, gero bai da gaitare, herri ekimena. Eta bien arteko, elkarlan batean eskutik, etorok ez daigu etorkizuna. Eta estrategia nazionala, denen arte egin behar daukagu, baina baita ere alderdi politikoen artean. Orduan, bukatzeko, Euskal Alderdi Jeltzaleak debate horretan parte hartuko du. Estrategia nazionala bat, egin dutzeko debate horretan.
Eta segurunez, ba, posizio diferentea daukatenak esango dute eskeetzera nik nahi dudan egiten nahi duko. Eta nik berriro diot, Euzko Alderdi Jeltzaleak ez du ezkerra batzaren estrategi politiko horrela eramango. Eramango Euzko Alderdi Jeltzaleak, na. Eta egin beharko dute, bi, tradizio politiko horien artean ahostu estrategia bateratu bat, niri gogatzen inguruan. Orduan, zu dituz zalantzak, eta nik eduki ezak ez zalantza adibidez, hipotesian, eta ez da izatik egin provokatzen hasiko, eta bestela Josura moskatzen goa, baina adibidez, ba nik eduki ezak ez zalantza, ea adibidez ezkerra batzaleak, estrategi nazional bat hobetxiko duen, ala bere ezker ikuspegia hobetxiko duen, eta bere Euzko Alderdi Jeltzalearekin bateratzeko zentasunak izango dituen. Haber, gehiagizko, ezker muturreko estrategia batek ez duen oztopatuko, bi tradizio politikoen arteko elkarlana. Ez nahiz nire zin jokuntua sartzea Josepari, baina ez zalantzak hor daudela ere. Bai, bai. Ez inbestekoa da, elkarren arteko adostasun. Martza gara jo. Gure Euskal Herri Jeltzalearen ikuspegia bateratu da ez da ez. Nik ikusten duan herriago bat, konsiderazio bat, aniztasunaren inguruan. Alegia, egia da, gukosan dugula, hor, martxan jarri behar da, legebiltzarrean, Euskal legebiltzarrean, ba, estatuto, ezea, autogobernu ponentzi bat, eta ponentzi horretan parte hartu dute guztiek. Bake prozesu ban guztiek parte hartu dute dutela. Eta hona, anestasuna ere ninguna bai ikustu dut, hola hor, debate bat, eta segurnez teorizitzen dut hartu dugu. Alegia, parte hartu beharko dute debate horretan, baita ere abertzale ez direnak, edo baita ere herri honen soberania sinistez dutenak ere. Gertatzen dena da gero, gehiengo eta gutxiengo dinamika beharko duela, eta herri honetan gehiengo batek erabaki beharko duela. Eta gero, gutxiengoaren eskubideak errespetatu beharko dira, demokrazia guztietan bezala. Orduan ikusten dut, hor dagoela debate bat definitu beharreko eta gure alderdian hori bat dago. Baina, berriro dio, ikuspegi praktikotik, ejertzizioak egin dituena izan da Euskal Herri Jeltzaleen militante bat. Eta hendik joa esatea, garrai hartan norberak zen horta erabaki zuen. Garaia izan, 2004 eta 2008an. Zer hori ere, konsiderazioko izateko izango zen, bai ikuspegi politikotik eta bai ere ikuspegi sindikaletik. Zer ez dira gehiagik aipatuak izan, baina herri honetan sindikatuak ere pixo handia daukate, eta orain arte eduki dute, desenteko ikuspegi korporatibista, perspektiba politiko handi gabekoa. Zer ez dira, berri hori ere, agenda soberanista batean sartu agenda soziala. Eta ez duk egiten duzu alegin hori, ni ez nago ados, diporri forro. Osa, esan ez, hori, ejerzizio hori egitearekin, egiten duzuna distorsionatu agenda soberanista. Esan duzut, Katalunian ere azte berdina dut edelako. Horain dela gutxi, egin irakurri nion, ez dakite zehazki zehaz pegi duzuen, baina Katalan baten entrevista gara batean zena. Kolomers, hori horako zentzen zela. Eta harek esaten zuen, oso modu, oso harri esaten zuen, beha, ni progresista naiz, baina ez du sartu nahi agenda hori, momentu honetan, nik dituen konsolidazioa soilik abertzalea da. Abertzaletasun ikuspegi di. Zergatik, ikusten dudalako, abertzaletasunaren artean ere, ez nikoa abertzaletik eta behar ditzen. Herri honetan sinisten dugunak, edo soberena iztean artean, abertzaletasun batek iristea nahiko lan dutiko dugulako. Agenda horretan bakarrik, gainera, agenda sozial bat artean sartzeko. Sartzen balen badugu agenda soziala, debate horrek ikon du destasunatu bestea. Lehena batzatzen zuen Josebak, ez? Elkarren arteko orugue bat edo markatu behar daukagu, eta gero herri hau noruz joan goa sozialki, orduan erabaki. Baina aurretik jartzen balen badugu hori, zailduko dugu ikeragarri, elkarren arteko adostasun hori, minimo hori, ikuspegi politikotik. Azkenan izaten ari nahizena da, adostu beharko dugula, ze urratxe eman behar ditugun, sujeto politiko hori ezartzeko. Eta debate hor da sartzen balen badugu, gutxiengo sozial hori, orduan egingo duguna da ikaragarri atzeratu. Azkenean, egiten dugulako bata beste atzetik egin beharreko kontu bat, dana elkarrekin kudeatu. Eta nik uste duguna da, nire ustez behintzen, nik egingo dut puntu bat, zuek lehena epatik zuzua herri interesan eta lagilea eta guzti guzti. Nik esango zentzen da nire tesia. Eta igual hemen nola bat ezkerrekoa da, beste aurrengoa ezkerrekoa goa da, ba igual provokadora izango da. Nire tesia oso horreza da. Beha, gu gaude Europa. Eta nire dut eredu sozio bat Europea. Ez Venezuela garrakoa da. Eta ez Ipar Koreako. Ez? Orduan, nik hori markatzen dut. Ba guain, abertz, lagaik izan adus asunto horreta. Garo.
Ez? Bakarrik bere txarrak dira. Alderdi politikoen papera gure esku dagoen horren ikuspegitik eta erreikenen ikuspegitik. Nik garbi daukadana da guretzako obligazioetako badala bere kasa egan uztea gure esku dago hori. Alegia, ez mangoneatzea, ez meditzatzea, ez erabiltzea politikoki horrelako mugimendu bat. Eta askotan, lehenago aipatzen zen partitokraziaren konzeptua, nik uste dut gure herrian gehiegizko partiduen eragina eta mangoneoa egon dela. Herri ekimenetan eta hainbat eta arrotan ikuspegi sozialetik, ez? Nik uste dut hori dala egin beharko ez gendukena. Alegia uste dut beharko genioke herri ekimenari bere kodigoekin eta bere estrategiekin aurrera jarraitzea. Ikusten dugulako teorikoki behintzen ezinbestekoa dela herri ekimena. Beraz ezinbesteko baldin badu guztiz ari dugu bere bidea egiten, eta ez ezagun erabili. Zer erabiltzen azte baldin badera, izurratu ingo dugu. Hori benengo konsiderazioa. Eta biztan da gero, sortzen diren ekimenetan parte hartzen ditan bezala. Baina bere autonomia babestuz eta eskurpuru mundu eskurpuru zen egin zen. Eta gero zer galtzeko presa gauden, niko gogoan daukat, eta horrez da bau Josebarekin. Josebarekin ez da bat eukide da, nire duzu ez lapsitxu txiki bat aipatzen zuenean hegemoni alde batetik eta bere prinzipio eta helburu estrategiko nagusiak, ez? Baina ikustu dut, agian hori lapsu txiki bat dara, zunet, zu galdu dezakezu hegemonia eta aldi beren herri honen lortu zure helburuak, ez? Gogoan daukat, bere momentuan Lizarra garaziko garaian, konsiderazio antzeko bat egin zuela Xabier Arzain Josep. Ni garaia hartan egin nuen sortea, EBB-en egoela, ejekutibaren egoela, eta bere hausarketak entzuten itxuen pribatuan, eta berek esaten zuen, hemen gertatzen ari da, Irlandan gertatu duan antzeko zerbait. Eta da, bortizkeria alde batera uzten duela tradizio politiko batek, gara hartan republikarrek edo iraren inguruko tradizioak alde batera utzi zuten, eta egon zen sorpaso politiko bat. Alegia, Sinn Féinek irabazi zion SDLP Human alderdiari nagusitza eta oraindik ere mantentzen du. Oraindik ere Ipar Irlandako parlamentuan gehiengoa dauka Sinn Féinek. Eta esaten zuen Arzai Josep garai hartan, gu ez gera helburu alderdia bezik gera tresna. Eta galdu behar baldin badugu hegemonia, galduko dugu prozesu hortan.